fea. Egunon Euskal Herria, egunon guztioi. A los guapos como Solano eta las leyendas como Tapia honezkero entzungo zenuten Txin Mafiak ibilbidea bukatzeko erabakia iragarri du. Agur eta ohore, Aia bala despedida diskoa plazaratu zuten atzo. Eta adio esan horrekin. 9 kantu bildu dituzte horretan, aurrez kaleratutako 2 eta oraindik estreinatu gabeko 7. Hala ere lasai, despedida egingo baitute horretik. Lehenbiziko agur kontzertua urriaren 31 izango da Gasteizen. Te azuran eta faltan, ez dute sekula jokua ulertu kuantza. Guapos como Solano, leyendas como Tapia. Guapos como Solano, leyendas como Tapia. Aldezarrera igota txurina maitu, balik con el llaman, primo no zineru. Eta hain zuzen ere, guapos como Solanok ere agur esan du. Bilbon izango da Esne Beltzaren agur festa, Miribilen. Azken jaia izena jarri diote otsailaren batean egingo duten kontzertuari. Urte hasteko Esne Beltza eta urte amaitzeko Gatibu, 20 urte ospatzeko bixotzetik kantua aparitu ziguten eta orain, antza denez, tristurari gabe agur esango dutela iragarri dute. Gatibuk 2000 urteari ekin zion bere ibilbideari eta 2025ean 25 urte beteko ditugu mende laurdena. Eta ez genuen sekula usteko naino iritsiko ginenik. Esan dio Aimar Arejitak gure lankide Iker Gurrutxagari. Iritsi dira eta sasoian gainera. Batzuk agur diote, baina besteek aurrera jarraituko dute. Gaur euskaltzaindiak 105 urte bete ditu. 19. mendeko hainbat euskaltzalek jada azpimarraturik zuten lehenagotik ere hizkuntzaren defentsarako akademia baten premia. Eta hain zuzen, 20. mendeko lehen hamarkadetan jakitun eta herritarren elkarte batzuek eskatu zuten halako erakunde bat lehen eratzea. Eta hori egin zuten 1919an Gerra Zibilaren aurreko urteetan bere izapidea finkatzea lortu zuen euskaltzaindiak eta literatura euskera batu bat sortzeko asmori lotu zitzaion bere zereginean. Euskaltzain osoak, ohorezkoak eta urgazleak tarteko pertsona askok egiten dute lan gure hizkuntzaren defentsan. Horien artean daude Miren Agurmeabe, Charles Bidegain edo Bernardo Atxaga, besteak beste. Janez, baina mezularia bidaliagu alozko torrera, eskilara luzetan beleak usatzen oteintzen ikusezan, gero kanpaiak entzun dizkiagu, zakurrak zaunkaka, orduan sortu aiz bidetik balantzaka, eta irekin aurrez aurre, jarri garenea. Tira, eta euskaltzaindia jaio zenean hil zen gure hurrengo protagonista, Victoriano Iraola Aristegieta. Gaurko egunez zendu zen, duela 105 urte. Idazle, marrazkilari eta litografoa izan zen Iraola. Donostian Jose Manterolaren inguruan eratutako idazle multzoaren parte izan zen Iraola. Marrazkilari trebea izan zen, izkirimiri erretratu eta ilustrazio marrazki ugari egindakoa. Eta ikertzaile askoren ustez, komikigintzaren aitzindari izan zen Euskal Herrian. Litografia lantegian berrikuntza teknikoa aurrera zaleak aplikatu zituen besteak beste, kolorezko litografiak argitaratu alizateko. Ziur naiz ezagutzen duzuela Bilintxen erretratu famatua, Iraolak egin zuen. Oskorrik ez balu, aresti grabatu. Letek bizigaia, izar bilakatu. Lurde Siriondo, ez balitz ausartu. Izebak ez balit, zintaura pasatu, ez balitz ertzainak, ez balitz kortatu, Lujanbio ez balitz, Maialen eratu, Salvador ez balitz. Eta idazle batetik bestera, gaurko egunez zendu baitzen Italo Calvino, idazle italiarra.
Lehenengo kontakizunetan nazien aurkako erresistentziako garaiak ekarri zituen gorora. Gerra giro eta gaztaroko gertaerak adierazi zituen batez ere. Garai hartako ispilu da, adibidez, Il sentiero de Inidi Dirraño eleberria. Geroago kontakizun filosofiko eta moralak eman zituen bere lanetan. Ironiaren eta prosa poetikoaren bitartez, Italiako kristau demokratekiko jarrera kritiko zorrotza bideratu zuen. Eta ikuspegi kritiko hori alde batera utzi gabe, beti ere umorea eta fantasia errealismoarekin nazten ditu bere ipuin eta eleberrietan. Eta noski, aurrentzat ere idatzi zuen. He can open the window in my mind where I was blind before. On a piece of paper, or invisibly on air, where I felt but couldn't find something there. Without even knowing. Goazen ba literaturatik zinemara, gaurko egunez jaiozelako Yolanda Pascualena Argüelles. Ezagunagoa, Joli Pascualena izenaz, nafar, aktore eta abeslaria. Goen kale eta guazen telesaietan aritu da aktore, Demode Quartet musika taldearen sortzaietakoa da, eta zinemaldian itxatxita estreinatuko du. Kotxe bat, musika, 40 urtetik gorako bi dibortzietu jota fuego txortan, zeratera daiteke gaizki, dena. Xabier eta Miren itxatxita geldituko dira, eta hortik aurrera zoragarria behar zuen gaua. Infernua bilakatuko da bikoterentza. Jon Plazaola eta Leire Martinez izango dira protagonistak, eta Jolik egin ditu abestiak. Interesgarria dirudien, entzun. Ama? Ostia Lorea, sua. Zuen alabak. Qué fuertea. Karrikaro da bila, bera jazakila. Diagnostikoa prest dago. Zinemaldian estrenatuko dutela esan duzu, ezta? Bai. Eta gu hemen gaude, lasai. Bihar zer? Bihar zinemalditik urtero bezala Donostiatik egingo dugu saioa, zinemaldiak irauten duen bitartean, eta ez edozein lekutik, ez? Kursal paretik Zurriolan bertan izango gaituzue. Izarrak baino gehiago direnak ere elkarrizketatzeko prest. Nik misio bat dut. Andreu Buenafuente eta Berto Romero elkarrizketatzea. Ez dakit lortuko dugun ala ez. Hala ere oso ondo inguratuta egongo gara. Loreto Mauleon, Miren Gaztañaga, Arantxa Agirre, Jon Elaspiur, ez dakit, artista, izar, zuzendari, aktore, ekoizle ugari. Mordo bat. Baina gaurkoak, bigarren kafea prest daukagu, gonbidatuak falta zaizkigu aurkezteko, ze izan gurean ditugu batzuk. Maite Tolosa etorriko da, gure kolaboratzaile berriaren estreinako kolaborazioa izango da. Dibortzioa zariko gara, tzuntzuntsun. Ta poesia ere izango dugu gaurko saioan Andoni Salameroren bisitari esker. Epa! Iker Sanzinenea, Viking Basque Kayak Project ezagutzeko aukera izango dugu. Badoa etzi Norvegiara pirago hartuta itxas trabesia eruxamarra egitera. Eta Arkakuxo ere gurean izango da, naiz irratiko programazio aurkezpenean egon ginen elkarrekin, baina oraindik kaferik ez dugu hartu berarekin. Menu kompleto daukagu, beraz geratu gurekin entzuleo. Kiraiak 19 ditu gaur, eta osteguna da ongietorri, bigarren kafera, naiz irratian zarete. Zuekin jaun Andreok, Mai Gorostiaga pozo edo auskalo gaur zer den, egunon? Kaixo, Garri, Dumbledore naiz Donostira noa sarrerak hartzera. Eta zuekin Goiuri ezei zarandia, egunon, Goiuri? Eguron. Zer dezu? Loguron. Ui, eske pelikula asko. Bai. Ikusteko. Asko. Batzuk ikusten hasitakoak. Bai. Den dena kontatzen hasita. Zinemaldia dator potolo.
Baina lasaigu pres gara behar bezala gozatzeko. Izketan ari zeizuena Iñigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 821 du, iraiak 19, goizak 10 eta 17, gu hemen 3, zuekin urrengo 2 orduetan bat egiteko asmotan. Ongi etorri naiz irratian zarete, bigarren kafean. Zaizkit loreak horri deigarri, beste bizitza batekoak dirudite. Gerturatzen naizanean simeldu egiten dira, urruntzen naizanean loratzeko. Ematen du joan direla 10 urte, ematen du joan direla 9 hilabete, atzo izan zela ematen du. Horta Amapola zelaiak visualizatzen ditugu edozein egunetan, eta batez ere Gariren kantua bentzuten dugunean, badauka. Hain irudikatzailea eta hain evokatiboa den gaitasun hori. Gaurko saioa abiatzeko aukeratu dudala, eta gaurko saioa abiatzeko maite duten tartean oski egunero bezala, baina hementxe, agertu zaizkigu batzuk, Gorkak dio, dale mai, egunon, Iñigo, ze kamiseta duzu, kafea behar dezu? Bai, kamisetan kafea agertzen delako. Bai, baina ja hartu dut, bigarren kafea. Ari naiz, oraindik hor gatxak badiatzen da, hotza dago, baina. Kamiseta honek zentzua dauka Gorka, ze gaur kafea eta piraguan astuko ditugu programaren momentu batean, eta nik nire kamiseta favoritutako bat ekarri dut. Nola da? I like coffee and kayaking. Eta gero azpian jartzen du Gorka. And maybe 3 people. Baina maybe, gainera. Ez da egia. Goikoa bai, bekoa ez. 3 pertsona gehiago maite ditut. Poliamorosoa naiz Gorka. Zu ere nire maitasun zerrendan oso presente zauzkat. Nire maite dut da dio, asteburuan gauza asko 24 orduz dantza behasainen urretxun festak larun baten bulego 3 gazte. 3 arte. Gorka, 3 arte. barkatu, nik maite zaitut, baina ez dugu elkar ulertzen hain errex. Edita Brokosek egunon hemen zer diote, bum, wow, Salamero aspaldiko laguna, azken aldiz Tolosan egon ginen ez izan dio Gorka Santestebanek. Laizter bai iztatuko dugu Andoni Salamerorekin. Indiokarrek ere egunon gaztiak, egunon guztioi, egunon uin bitarte zentzuten gaituzuen hoi, egunon oraintxe, ez dakit, lanerako bidean zaudeten hoi, lanean zaudeten hoi, egunon oraintxe zera, etxetik atera eta surf taula hartuta, bada torren itxasaldi potolo honen atariko olatu horiek gozatzera abiatu zareten hoi, esaterako. Wow. Egunon, han boton gora gu entzuten ari den horri. Ze polita. Enbidia latza ematen diguzue. Maite zaituzte guzuek ere, baina kagroia lenak. Asko maite dugu eta gauza asko maite ditugu. Ez dakit, Mai Gorostiaga Pozok zer duen maite? Nire gaurko maite duta, gaur goizean esnatu nahi zenean, WhatsApp bat jaso dut, nire lagun baten irakaslea dela, eta ziotan, gaur 103 urte jaio zenetik Paulo Freire, pedagogoa, pedagogia kritikoaren aldezaien nagusietako bat, zapalduen pedagogiaren sortzailea,
Hemen askotan itzen dugu adibidez Augusto Bal eta bere zapalduen antzerkia, zapalduen pedagogia, Brasilien ez dakit sekretatu zen, hamarkada horietan, eta ez dakit horrelako erreferentek maite ditut, eta gaur bereziki maite dut Paulo Freire. Hauxe Mai Gorostiaga Pozoren maite duta, zuek zuenak ere idatzi gurera, gure txatean, gure WhatsAppean ere, 688-722-444 telefonoan, 688-722-444 telefonoan, baina guk gurea kontatu behar dizkizuegu, Goiuri, zein da zure maite duta? Maite dut ez bat daukat nik gaurkoan. Bai. Zer da maite ez duzun hori? Zu gai duzu zatozela oso, zure maitasuna oso... Super Mr. Wonderful. Poliedrikoa dela, eta jende asko maite duzula, eta gainezka egin du zure maitasunak. Nik maite dut eza daukat. Pixkat orekatzeko zure maitasun gaindosia. Ara? Maitasun gaindosia orekatu beharra dago? Bueno, ez pixka bat, agian entzuleren bat egongo da, agian munduarekin aserre eta aserre dagoen batek esango dugu, bida ze ondo datorkidan maitasun gaindosi hau, pixka bat aserretik ateratzeko, baino agian oso aserre dagoen beste norbaitek esango dugu. Ez du konektatu. Ez dut konektatu hauekin, ze hauek daude oso happy flower. Mundua gorrotatzen ari bazara entzule, momentu hau zuretzata. Bai. Eta azteko, esan behar dizuet, asko eskertzen dudala, gaur, gure abokatua, gurean izatea. Ze, uste dut, kartzelan sartuko nautela, esan behar dudanarekin. Badakizu aipatu dugu, behin baino gehiotan, saionetan, azkeneko asteetan, Frantzian, Giselle Pelikoten senarraren eta beste 50 gizonen aurkako epaiketa gertatzen ari dela hauetan, aste hauetan, senarrak 10 urtez bortxatu duelako emaztea, eta gainera beste gizon askok ere bortxatu dutelako. Giselle. Epaiketa izaten ari da, eta beraz, edabideetan asko hitz egiten dute gai honen inguruan. Eta beraz, elkarrizketatu dute Mazaneko alkatea. Mazan da Giselle Pelikot eta senarra bizi diren herria. Eta Mazaneko alkateak esan du, baiatzez, kontu hau, herria tristetu duela, baina, ez dela inorril. Eta, klaro, ez dala benetan ezer gertatzen, ez? Total, ez da inorril. Orduan, eta horrek eman didan amorrua. Eta horrek erakusten duen kulturaren, bortxaketaren kultura existitzen dela, eta hain ageriko uzten du horrek, ze batetik daukagu alkatea hori esate, baina bestetik daukagu, beste gizon bat orain izenatzei dela etorriko, esaten dutena dela Pelikoten, senarraren ikaslea, ze berak Pelikotek erakutsi ziola, nola drogatu behar zuen, gizon honek ere, bere emaztea egin nahi balin bazuen, bera, Giselekin egiten ari zen, bera. Eta ikasle honek, epaiketan esan du, ezke nik, nire emaztea bortxatu nahi nuen soilik? Ez? Hori, uskeri bat izango balitzu zela. Gainera, soilik, ez? Hau da, nik, ezke, ez? Nik enuen asmorik beste 50 gonbidatzeko, ez? Nik bakarri bortxatu behar nuen. Ez, hori, bere ikasleak esan du ez hausen arra. Hori ba? Bai, ikasleak ez zituen 50 gonbidatu. Hori izan dut. Nik enuen asmorik 50 gonbidatzeko, nik bakarri bortxatu nuen. Senarraren gatik esaten zenuela. Bai, hau da, nik, ezke, soilik nire maztea bortxatu nahi nuen, ez? Nik, zer egiten dut hemen? Hori ere, bada, bortxaketaren kultura, eta guztiz aserretu nau bai bat entzuteak eta bestea entzuteak, eta asko aserretu nau entzuteak baita Pelikoten abokatu bat, Pelikoten emazteari esanez, bortxaketa batzuk oso denbora gutxikoak izan zirela, ez? Orduan, ez da bortxaketa. 3 minutukoa balin bada. Hori bortxaketa da. Zalantzan jarri du abokatu batek. Nik, eskerrak abokatua datorren, horregatik esan dut, nik gaur hartuko nuke rifle bat, eta Mazaneko alkatea, Pelikoten abokatua, eta Pelikoten ikaslea, akatu ingo nituzke. 3 bakarrik. Beste guztiak ere bai. Baina, hasi 3 horiekin hasiko nitzake. Baretu behar ditugu barruak ze, ez da makala. Bueno, kantu honek lagunduko digu akaso. Oraindik egiteko asko ditu, zin naiz
Indiokarrak esan digu, nik maite dut nere bikotearen tripa nola handitzen dijoan ikustea. Baina bueno! Itxain. Baina, Indioker, egiten duzuen pastaren gatik? Edo, bizitza sortzen ari delako. Zergatikote? Nik ezagutu nen uda honetan, eta enintzen jabetu ontaz. Igual, orain hasi zaio. Igual, hasi zaio, bai, noski. Baina, iskutuan zuen, Indiokerrek. Zorionak Indioker. Da, zorionak. Kaso, kantua bere behar duzu, agaso, jendeak pentsatzen du beti lokantak behar duela izan mota batekoa, baina lokanta mota asko daude. Lokanta bat, nazina izuteka, zara bota, baina orain dikan, egiteko asko ditut, ezin naizetza, zure ondo. Lokanta bat ekarri digu abik Indiokerrek datorren alokartzeko, edo nahi duenak nahi duen alokartzeko. Lokanta indartsua, lokanten estetikatik urrun, baina oso abidena. Eta, bueno, nire maite dut elkarbanatuko dizuet, egia esan Gatiburen agurrak, pena puntu bat emango dit, Txil Mafiarenak ere, ez bereziki, baina besterik gabe, Esne Beltzaren agurrak, pena puntu bat emango dit, prozesu naturalak bizitut, baina badaude gero arte batzuk gertatzen ari direnak bereziki pena ematen didatenak. Ibilbedik esan du, tartetxo bateko... Izkutatu ingo gara, ratiko batez. Ratiko izan daiteke 5 minutu, ratiko izan daitezke 5 urte, Bai, eta gaur bertan abik esan digu siestara doazela. Zaintzari eta bizitza proiektuei denbora eskaintzeko deskantsura goaz. Esaldi hori irakurrita, beste azalpenik ez da behar. Holtzatik jatxiko direla demoraldi batez, baina ez dijoazela isilik lotara. Lokanta single ederra oparitzen dizuegu, eta hauxe da lokanta. Eta gaur goizean jakitara mandute, baina zuzenean ere, esan ezin taldearen nolabait 1.0 WhatsAppean kontatu digu Jeraik, ze abiko Jerai izan zen esan ezineko lasai goiuri. Esan ezintarrak ezko aziestara, Esan ezinek ere, agur esan behar duela. Nahikoa disgustu ukitzen ari gara. Baina, eta Durangoko azokan ean gertatzen den. Baina, oholtzatik jetxiko den abiren geldialdi honetan, baliatu dugu Jerai engainatzeko bihar Atlantikaldien izango den esan ezinen kontzertuan Jeraik gurekin abesteko. Beraz, oso kontzertu berezi izango da. Beti da berezi Jerai gurera hurbiltzen denean, beti da nolabait esan ezin familia horren parte, eta gaur goizean saio hasi aurreko minutu horietan oso gauza politak gertatu dira WhatsApp taldean, eta gertatuko dira bihar. Paulo Zurutu Zanmugan ere esan ezinekin kantuan hariko da lehenengoz, Jeraien kasuan, dagoeneko Spotin entzun dezakezue kantu ederrura, baina lokanta honekin, nolabait esandakoa. Gaur nire maite duta Josi eta elkarbanatu nahi nuen zuekin. Baina orain dikan, egiteko asko ditut, ezin naizetza, zure ondoan geratuko. Eta hementxe maite ditugun kontuak eta kantuak elkarbanatzen aurkeztu behar dizuegu, gure lehen gonbidatu. Aurkeztu gerora egingo dugu, baina horrela hotzotzean eta zuzenean, Andoni Salamero, egunon, zein da zure maite duta? Lehen aipatu dan beldurra, ezina, galera eta bestelakoak aintzat hartuz ere bai, zati biziaren zati dira, bizia eta izana ospatu da maitatzea. Besarkatzen duzunean, ez besarkatutakoa bakarrik besarkatu. Bilezadu mundu osoa, betero,
zure altzoan. Behatzen duzunean ez behatutakoa azaletik behatu. Pausa ezazuz zeure soaren gozoa bere sakontasunean. Ukitzen duzunean, ez ukitutakoa zabarki ukitu. Bestearen gana hurbilduz, zabaldu maite beroaren sua bere besartean. Aditu behar duzunean, aitu, erne, adimenez, jakintza bixiura zuretzat bakarrik erditua belitzan. Usaindu behar duzunean, barrutik, itzon lurrine usaindu zinez, zure benetako izanaren ispilu izan dakigun ageriko. Sentitu behar duzunean, sentitu xamurki, atseginez, atzamandakoaren jakintza, gogoa, sua, soa usainduz, adituz, ukituz, behatuz, besarkatuz. Poesia bada Andoni Salameroren poliedrismoaren alde bat, baina gaur bigarren kafean hori eta poliedro osatzen duten beste alor guztiak ere ezagutu nahi ditugu, horrexegatik gonbidatu dugu gurera, eta oparita guzti etorri da. Ongi etorri ba, bigarren kafera, Andoni Salamero. Eskerrik asko. Zer modu zaude? Ondo, bai. Eta zuekin egoteko prest, gainea. Ez da gutxi. Lehenengo galdera nik egingo dut ondo, iruditzen bazizue. Hor geratu delako pixka bat airian, ea benetan egia den Gorkarekin egon zinela, Gorka Santestebanekin egon zinela Tolosan, ez izan. Bai. Gorka oso pertsona prestua da, jatorra, irekia, pertsona ona. Eta, bai, ez izanen gainea zuenetik gertu, eta egia esan, gozari bat, izan zen aitzaki polita, elkarrekin egoteko, eta zer hobeto, ez? Lagun artea dizkidetasuna pizka zaindu eta hortxe kafe goixo batekin eta ere bai, sortzen den solas hori aintzat hartzia eta gero horretaz aritzea. Bai, gustua. Gorka beti saltxea guztietan, beti euskal kultura zaindu, hori bai, hori aitortu behar diogu Gorkari. Asko kontsumitzen duela, hemen aipatzen dugu askotan kultura kontsumitza, kontsumo aditzagian ez dela egokiena, baina Gorkak kultura kontsumitzen du eta hemendiko esarka bat idaltzen diogu. Aipatu dugu Paulo Freire, irakaskuntza, hezkuntza, poesia, literatura. Ze garrantzia dauka hezkuntzan poesia? Nik usten dut, edertasunak, eta ala ere esan nahi dut poesiak berak hitzak, eta batez ere hitzeko izatea. Ez hitza nola nahi erabiltzea. Nik usten dut hitzaren esentzira jotzen badugu eta batez ere gizakiak, ez? Nola baita argi eta garbi ikusten da, ez? Bi indarra horiek beldurrak eta maitasunak egiten duten, batek egiten duen txikikeria eta beste egiten duen sortzen duen goxotasuna, zatik gure benetako izana da, niretzat aintzat hartu barreko gauza da, ez? Eta hezkuntzan, zer esanik ez, 22 urte eman ditut nolabait ere elkarrezi ikastetxean, eta argi eta garbi ikusi dut, ez? Baita ere bazala motibatzeko poesia, pentsaizu, poesia motibatzeko bide bat izan zeikela askotan, iruditzen zaigola, hor gauza bat errimakin, sortu bar dana, baina akordatzen naiz ikasleek eta jarduten hitzanen, saiatzen ginala lehenengo sentimentuk eta ere bai ateratzen, ez? Zaten ikusten dut ardatza hori dala, pizka bat hori ateratzea, eta gero horrekin nola jolas dezakegun zuke adibidez, nola baiter, antzerkiarekin da egiten dan bezala, beste batzuk komunikabideetan ere bai, edabideetan zabaltzen dakizuen bezala, eta niretzat hor dago, ez? Edertasunaren adierazle hori eta forma desberdinetan gauzatzen den bizi hori, batzuk hitzez egiten dugun bezala, eta hitzez nolabait ere besteak ere ezin nahi ditugun, baita ere beraiek ere hitza erabildezatela, eta hitza behar bezala txukuntzen eta atontzen jakin dezatela, hitzeko izateko. Zer esango hain? Nola jarraitu? Hitza orain guain. Hitzarekin burrukan, aber ze hitza aukeratu. Burura etortzea zaitu endala egun batzuk, azkoitin egin duzu emanaldi berezi bat, 700 urte direla eta nola juntzan?
oso ondo. Bai, eta gainea jendeak ere oso gustora hartu zuen ura, ez? Batez ere, ia izuaitzan emanaldia, eta bueno, nik usten dut, hor baita ere oinarritzen ginean Joxean Hartzeren bi olerkitan, eta, bueno, apur bat hori izatezun, ez? Gizakiak ea azken finen ibilian goazen zuaitzak, ala zuaitzak dira egonean dauden gizakiak, ez? Eta oso polita da jolas hori, batez ere aintzat hartzen degulako, gu garena, ez? Eta gu garena batez ere, askotan baso birrindu bat, lehen komentatzen zen bezala, ez? Bortxatze batetik jarduten den bezala, basoa dana birrindu daiteke, dana zabartu daike, horrek sortzen duen nahi ez argi eta garbi dago gizakiongan zer dan, lehenengo inpresioa ere bai, eta horrek nora eramaten gaitun, ze anabasa sortzen duen gugan. Eta gero beste alde batetik badago bestelako bide batetik, maitasunetik, eta ez dezagun maitasuna jarri esaten den bezala gauza, ez dakigan bezala aluso bezala dagoen ezer. Niretzat argi eta garbi ikusi nahi donak ikusi egiten du, eta izana da niretzat maitasuna. Baina izaten jakitea da, nolabait ere, biziaren egoera bakoitzaren aurrean, esaten den bezala prestuki, pertsona horrek egoera horri aurre egitea. Ez nolabait ere esatea bezala iskutuan eta nolabait mozorrotuta, ez? Eta bizkabat gauza hauek iei zuaitz bezalako emanaldiek eta hori irakusten dute. Apur bat nik emanaldi desberdinetan eta aintzatetxe eta nolabait ere garrantzi eman izan diodan ezerta beti izan. Zatik ikasten dugun lehenengo aditza da, ni naiz eta horitana, baina buruz ikasten dugu. Eta ez dugu integratzen gure sentimentuan, eta sentimentuak garrantzia handia dauka. Ni naiz esateko, biziaren egoera bakoitzen, asko agertu behar da, nortasuna erakutsi behar da, eta nortasuna enetzat importantena da. Bizi honen ibileran, ez, batez ere. Askotan memoria emozionala erabiltzen dugu askotan, ez? Nik askotan esatete emozioi buruz dakigun guztia idatzita dago, burutik pasa da, nola edo ala. Akaso sortu beharko genuke, ez memoria baizik eta beste kontzeptu bat zegordetzen dugun emozioan, emozioei buruz, ez? Bai, eta emozioi daukaten garrantzia, batez enenik ikaslek eta joan dan urtean ibili nintzen eskolan, urte bat emanun, euskera eta emanun, eta gero hartzen nintzen. Ikasle asko daude pandemiak markatuzun bezala, oraindik ere hori agertu nahian, ez? Eta niri adibidez badagukit agurromenaldik eta antolatzia. Orduan, argi eta garbi dago. Gaur egun jutentzeanean pertsona baten gana ikusten duzu, porru eginda dagoela, eta momentu horretan sok egoera baten dagoela. Baina sok egoera hori areagotu eginda. Nola ere gure jardunean, kolektibo desberdina, gizarte zabaldo honetan, dispara eginda. Zatik, iskuta egiten dugu, gordetzen dugu, baina gordetzeak, zu gero kudeatzeko kapasa balimazea, perfecto. Baina besteen ganatu eta zuk kakastua baldin badezu ezer, kontuz, zure kaka da, ez da besteak zipristintzeko kaka bat. Orduan, nik usten dut, norbera jakin behar du. Bere beldurra, hori onartzia, eta bere hori kudeatzen jakitea. Hemen Dona Peianiz nietok behin azaldu zigun hitz egin zigun beldurraz, eta hitz egin genuen nola beldurra ez den zerbait negatiboa ez, berak azaltzen zuen defentsa mekanismo oso garrantzitsua zela beldurra, eta ordutik hemen bigarren kafean ere, beldurre aldarrikatzen dugu, edo behintzat, ez diogu muzin egiten beldurrari Donak esaten zuen bezala, hori ez, defentsa mekanismo badela, eta Andonik aipatzen zuen bezala, kudeatzen ikasi beharrekoa. Eta niretzat askotan da maitasun eza. Eta residuo bezala geratzen da askotan beldurra, baina beldurra hori ere begiratzen jakin behar da. Begiratzen dezune, orduan beste zentzu bat hartzen du guztiak, ez? Gertatzen dena, beldurra ikusten dugu, eta beldurra inork ez dugu nahi, zati ikusten dugu guren naturalezaren zati ez da, naiz eta esan nahi dut,
nik horrela, nik sinisten dut gu maitasun garela. Berez, gure natura hori da, txikitan, gatozenen, ez dago gauza ederragorik eta niretzat garbiagorik eta gardenagorik aur bat baino. Eta dator puro-puroa. Gero ja ze gertatzen da, Rusok ere esan zuen, ez? Gero gizarteak eta zeiten dut dana. Baina, bueno, nik usten dut hori ere, ez dugu, nola zango, kriminalizatu behar, ez? Hartu, onartu eta aurre egin, ez? Eta Carl Jungek ere esatezun, begiratu zure itzala, eta itzal hori, jakin duzula itzala, baina argi unek ere badarela, orduan pixka bat, egokia da hori ere aintzat hartzia, ez? Turtel Pultrona, payasoak dio, no nos hacemos adultos, nos adulteramos. Wow! Zekin bat dijo, puru-purua jaiotzen garela, bueno, payasoak launak beti bilatzen duzea hori. Eta jak zirko aipatu diau, zuen emanaldi hauetan, iaizu haitzu zela, edo Arestina, edo musika, pintura, bertsolaritza, poesia, arte ezberdinak batzen, edo ez da erresa izango orekatzen, ez zikindu bat besteari. Bai, nik usten dut bitu, kuriosoa dagoen komentatzen hau, maizeatik, bueno, oso kuriosoa da, batzuk igual ez dute maiteko igual, Frank Sinatra edo, bueno, hautsa ona zuen, baina beak ere oso showmana zan, eta gaine bazakin show hori sortzen, ez? Eta hane larratasekin edo derratzo jartute zianen eta ere bai, bakoitza zeukan bere momentua. Oso kuriosoa zan, zeti bakoitza zeukan bere momentua, eta Sammy Davis Juniorrek abestezun bezala, gertauzekin Dean Martinena eta Peter Lauferrena eta bestenena, ez? Eta hemen pizka bat niretza da apur bat ikustia, lehenengo gidoia eta idazten dezunen, ze nahi dezun, ze behar dauzkatzun. Eta behar horien arabera ja nola baitera harremanetan jartza, bertsolaria bestea eta bestea. Eta komentatu dezuna, bakoitzak bere momentua izatea, eta gero ja elkar hartze horretan eta elkar jardute horretan nola akoplau gaitezken, ez? Balen esan dezu oso poliderkoak izan gaitezke, baina bakoitzak bere aldea behar du. Eta batez bere ikutua utzi, ez? Eta hortan baita ere, adibidez, Arestian egun aipatu dezula, hor bai saiatu gara, bai Aitor Furundarenak, bai zeak Andoni Gainak eta Irurok, oindik ere haratago jotea, ez? Ez nolabait ere gehatzia, bakoitza, bueno, ik bertso botako ditu, musika, ez dakiz zer, ez pizkat akople egitea, eta bakoitzak ere nola elkar argai dezakegun gauzak bat eginez eskaintzeko. Apur bat teatro pizka bat ere, bai, eta bueno, gu ere, ez da bezala, oiko gure doai, talentu, ahalmen, gaitasun horretatik haratago, jutia. Eta horrek ikusten dut, badaukala bere puntxo hori, ez? Bai, justo horren arira nijoa, ez? Askotan edo zein galatan, edo gala bat erresa da osatzea, eskaleta bat osatuz, eta artista txandatzen, eta juten dira ateratzen, horik gauza bat da. Beste gauza da ikuskizun bat elkarrekin egin, nun dena batu iten da, ez? Bai. Eta adibidez, esango dizut barkatu, zean, joan den egunekoa, askoiten egin genduna oso egitura simplea zan. Baina egitura simple horretan, hasieran, oso kuriosoa da, eta nahi asko gustatzen zait, ze, bueno, nik badakit, gutxi gora bera, nire non jardu naiteken erresago edo, ez? Baina norabait ere zure ahalmenaz aparte beste gauza bat egin behar badezu, eta goain dio, konforgune horretatik arago jo behar duzunean, horre kostatu iten da, salto hori jotzia, ez? Eta apur bat hasiera hori ere bazan, ez? Bueno, bagento zen, etzan ja hastia, bueno, oainik txeloa jokoek, egingoek, esaten bezala, margolana. Esan apur bat gu ateratzia jendartetik eta nolabait ere gure artean natural hemen gauden bezala egongo bagina eta hola, pasoan bagindoa zen bezala ibiltzen jutia. Hori ez da erresa izaten. Ez da erresa izaten, zeatik badauka, bueno, horre behartze zaitu apur bat gauzak beste erabaten. Lehen argiak eta ilunak, aipatu dituzu, ari ginenean beldurrak eta maitasunak, eta argiak eta ilunak, eta argia eta ilunarekin
asko jolasten zuen artista batek, mai, ez dakit hitz egin dezakegun txillidaren inguruan. Noski, Leister izango da beste manaldi bat. Bai, aipatu beresti egun, nahi bazue bukatzeko egol usten dugu hori, eta guazen txillidari buruz hitz egiten. Urriak 24 okerrez banago. Bai, urriak 24 egiten dugu, atzok kasualki junginan, eta ontan ere esan nahi dut, zeatik, txeloan Pello Ramirez eta gero neuk ja eratu dudan gidoi bat erabiliz, Marta López de Gaunak egingo du argazkiak eta ere bai atera zituen eta ere bai, oso argazki politia dira, eta antxe agertuko ditu, eta pizka bat dana izango da, disiplinan desberdinen arteko uztardura bat, eta bai, apur bada behatzi paragrafo desberdineko gidoi bada, eta apur bat gauza desberdinez hitz egiten da, ez? Batetik nola izan zen prozesu hori, modu poetiko baten, noski kontatuta ez da prozesua kontatzea modu prosaiko baten, eta, nola gertatu zen Patrizioko zeitia, obra hori sortzia, langileak ere bai, gero ere bai nola Peña Gantxegik oinarria sortu zion baita ere beste 3 esan dezagun itxaslami ederroiek antxe sortzeko, eta gero, pizka bat askotan gertatzen dana, ez? Baita itzengo dugu artista hori gertatzen zaionen. Ni artista ez dut ulertzen bakarrik, nolabait ere guri badagokigu profesionetan jardutia, bakoitza da artista bere doaiak eta bere talentu dauzka, eta berak zerbitzura jarri beharko lituzke komunidade, bere komunidade, esan edo familia berdin da, esan edo, ez dut esaten komunidade osatuz, gizarte, hola esatezu masa baten da, ez, familia danen, familia lagun artean danen, lagun artea, hemen gaudenen ere bai. Eta horra adibidez, baitere hitz egiten da, apur bat, bakoitzak artista bezala, ze mugak ere bai dauzkan, eta gauza bat niretzat oso importantea, eta ez dana aztu behar, ez? Azken finean, bakoitza datorrona, eta gaur egun izen bat, esaten dugu txilida, eta danok lotzen dugu ezerekin, ez? Baina biziak oso ondo guzten du bere impronta, esan nahi, bizia da, mantentzen dana, txilida, salamero, nahi desuna, gorostiagan, hemen, azken finean, izenak hartzen dira, onartzen dira, eta jazta baino bizia da, bizia. Hori da, netzate, impronta hori guzten dana. Haize Horraziaren zehazka kanta, txillidaren emanaldia, urriak 24 izango da. Eta 10 egun lehenago, hain justu, Gabriel Arestiren urte hurrena, edo Bilbon Arestian egun emanaldia. Bai, eingo dugu guretzate berezia ere bada, zeatik hain zuzen, Bizkaia areton egiten da, eta, Bilbon da, Bilbon bere herrin, irin esan dezagun, Arestin feudoa esan dezagun, ez? Eta, ilusio handia ere intzigun, zeatik nolabait ere, han ere erakutsiko dugu, sortuz eta gero eta eraldatuz doan emanaldi bat. Ematen du askotan sortu dala eta bere hortan, ez? Ja inbar dezula, ez, beti sortzen da gauza berri bat, eta ere bai, ez? Eta, esaten bezala soinu handia joz Aitor Furundarena, Andoni Gaina bertsotan, eta, neuk bere olerkiak eta irakurriz, ez? Eta, hortxe bakoitzaren ekarpena, ez? Bakoitzak dituen ahalmenetatik abiatuz, eta nolabait ere berrinterpretatuz Aresti bera. Ez bakarrik bere olerkiak irakurriz, eta nolabait ere muina badaukagu, Aresti bera sentitzeko, baina norberak bere gaitasunei jarraiki ematen dio bere ikutua.
Uste dute Andoni Salamerorekin bigarren kafe bat hartu beharko dugula etorkizun hurbilekoan, estrenatu berri du Zu Ni Bi bidean, lehen ere, sarreran irakurri dizuegun poema hori nolabait kokatzen duen liburu ederrau, guk hemen dugu sinadura, dedikatoria eta guzti, eta tira, aurkezpen ekitaldietan ez dakit jarraitzeko asmoa duzun ere, Andoni, ote diren olako hitzorduak eta jendeak liburuaren non lor dezaken. Bai, hori azken finean autoedizioa izan zen, lehenengo liburutakoa, eta, nahi gehiago gustatu zei prozesua beti jarraitzia. Hemen egon gaitezken bezala, eta sortzen danen beti lan bat, nahi izaten dut hurbiletik prozesua jarraitzia. Zeti azken finean sintonizatzea da, elkar hartzia da, nolabait ere guk, nolabait bakoitzak erakusten duen gaitasun horietatik, gure indargunek erakustea eta ez aulezik ere erakusten badia noski lehenen komentatu dan bezala, beroiek ere begiratuz eta nola hobetu dezakegun hori, hobetze doitze bidean, eta, hortxe esaten da moduan, autoedizioa beti erabilidet, justu maite dudan ezardalako eta prozesu baten bilakaera dalako. Bado eguna, arekin ekia, apurka puztu zaizkit egun argiz begiak. Badator gaua gainean da iluna, astiro, ustuko zaizkit begiok gau betean, izar artean. Hau, eta bestelako lanak, Andoni Salameroren liburu honetan, Andoni mila esker gurekin kafe hartzeagatik, eta laizter arte. Bai, nahi zuenen. Zaindu. Aurrekoan ere erakutsi genizuen esas kolektiboaren eta Izea Hauegun eta Legarretak sinatutako Nebula kantu hau, geldialditxo txiki bat eta segituan kontu legaletan murgildu behar dugu. Gure kolaboratzaile berritako bat aurkeztu behar dizuegu eta. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Badator 72. zinemaldia eta bigarren kafean indarrak Gronx jatetxean hartzen ditugu. Zurriolan, kursalaren pare-parean, zinemaren izarrak nazioartekoak dira, baina janaria bertakoa 0 kilometrokoa. Goizeko 8:00 gosariak martxan dituzte eta baita guretzat ere. Euskal zinemaren izen handienek Gronxeko gosariak dastatuko dituzte, diamantezko gosariak tartean. Sukaldea etengabe zabalik gaueko 11:00-raino. Zurriola etorbideko 6. gozatu zinemaldia Gronxen. Pretty woman, won't you pardon me, pretty woman? Zeure gorputza da orain nire iria. Zeu zara orain nahi dudan aperria. Bizitzeko etzai horren beste ardura. Bigarren kafea izena du saio honek, baina askotan diogu kafetik baino menestratik duela gehiago. Gai asko lantzen ditugu irratsaio bakoitzan eta batzuetan lokatzetan sartzen gara. Aste honetan adibidez, Eusko Legebiltzarreko sekretua kontatzen aritu garenean, horregatik pentsatu dugu beharrezkoa genuela abokatu bat gure sarean. Addis Abeba Ayer Lisboa Budapest Kiev Ottawa. Eta zenolako sortea gurea, Ema abokatuakeko maite engainatu dugula gurera etor dadin noizean behin gure zalantzak argitzera. Oraingoz ez dugu Jaurlaritzako deik jaso, ez gaitu inork salatu, beraz, kartzelara joateko arriskurik ez daukagunez, beste gai potolo bat plazaratu nahi genuen.
Iraia omen da, Estatistikaren Instituto Nazionalaren azken ikerketaren arabera, dibortzio gehien gauzatzen diren hilabetea. Arrapazank, oporren bueltan, batez ere, 40-49 urte bitarteko bikoteak dibortziatu egiten omen dira. Beraz, gure entzuleren bat dibortziatzeko gogoekin itzuli bada, entzun dezala adi. Egun hon eta ongi etorri Maite. Hon. Zer modu zaude? Ondo. Ondo. Bai. Dibortzioa landuko dugu beraz, gaurkoan. Hori da. Bai. A bere, gure entzulek zer dioten? Apunteak hartitzatela. Ze inork ez dakit noiz gertatu daitekeen dibortzio bat. Bueno, apunteak hartu edo gerora gure podcast plataformetan eta entzun, baina adi entzun dezatela. Bueno, eta hasteko azaldu beharko dugu, dibortzioaren aurretik askotan banaketa iristen dela eta banaketa eta dibortzioa ez direla kontzeptu bera eta egian urtik hasi beharko genuke, ez Maite, azaltzen zer den gauza bat eta zer den bestea. Bai, hori da, ez? Ze askotan, entzuten dugu bikote bat banandu egin dela, dibortziatu egin dela, baina errealitaten, juridikoki edo ikuspuntu teknikotik ez dira berdinak. Bin oinarrian bai dago ezkontza bat, ez? Bikote bat ezkontzen danen, bai instituzioei begirata ofizialtasun bat hartzen du, baina bikote bat dibortziatzen danean, bikote harreman hori hausteaz gain, ezkontza lotura horrekin ere hautsi egiten da. Eta aldiz, bikote bat banatzen danean, harreman horrekin bai hausten da, baina ofizialki oraindik ere ezkonduta. Kontratua edo hor dago, ez? Hori da, bai, bere eskubide eta bere obligazioekin. Hori da. Aurrekoan entzun nuen Netflixeko reality kaskarra hauetako batean. Oso ondo, Goiuri, etorri da ona profesional bat, guri, juridikoki hola jaztera, erazuk, Netflixeko kaskar batekin nahi duzu bat ondo, ondo. Atondu ez, haizu, baina ez diaz utzi bukatzen, eta orduan ezingo dut esan nahi nuena, usten diazu esaten, Netflixetik datorren. Batek, protagonistetako batek, zan emakume estatu batuarra, eta beak esaten zuen, dibortziatuta dago, eta esan zuen, ez dela sekula bere bizitzan gehiago ezkonduko, ze ez du sekula hainbeste diru gastatu dibortzioan bezainbeste, eta hainbeste denbora eskaini dibortzioan bezainbeste pentsatzen dut, hor desberdintasunak egongo direla, batetik pertsona hau famatua zelako, eta bestetik estatu batuarra delako, eta orduan legeak desberdina direlako, baina pentsatzen dut hor, banaketa eta dibortzioaren artean, dibortzioaren prozesua luzeago izango dela. Bai, eta dibortzean barrun ere ikusi beharko zen ze prozedimendu mota dan, ez? Hau da, dibortzio bat, bi motatakoa izan daiteke adostasunezkoa, edo erderaz esaten dan, edo entzuten dugun mutu akuerdo, edo adostasun gabea, edo kontentziosoa. Orduan, ez bali mazien ados jartzen, harreman horren ondoren, horrek ze ondorio eukiko zitun, kontentziosotik jongo zan ziurrenik, eta orduan prozedimendu askoz luzeagoa da, mentalki ere esango nuke, estres edo egoera gehiago sortzen dula, epaian aurrean deklaratu behar dezulako eta epaitegiak zoritxarrez ez dijoaz guk nahiko genukeen erriduan, eta horrek prozedimendua beti luzatzen du, eta aldiz adostasunezko dibortzio baten kasuan, bi alderdiek erabakitzen dute nolabait ze ondorio edukiko ditun haustura horrek, eta asko azkarragoa da, hitzarmen batean jasotzen dialako beraiek hartzen dituzten erabakiak, eta gero da, akordio horrekin soilik epaitegira jutea, eta epaitegiak horrei onespena matea. Pentsatzen barkatu, 11ak zirela eta... Bai, baina aurrera egingo dugu. Aurrera egingo dugu ordan. Ze galdetu nahi nuen nik, entzuna nuela, banatzen balin bazara eta ez balin bazara dibortziatzen, gero ezkondu nahi balin baduzu, ezin zarela ezkondu. Bai, hau da, dibortziatzen zarenean berriz ezkondu zaitezke, pertsona berdinakin, edo beste norbaitekin, eta aldiz banantzen balin bazea, lotura horrek oraindik jarraitzen dunez, hau da, zu ofizialki ezkonduta zaude, eta hemen ezintzea bi pertsonakin ezkonduta egon, ondorioz, ezin zaitezke beste pertsona batekin ezkondu. Horregatik agian, zakit hori izango den arrazoia, baina gehiago dibortziatzen dira, ez? Banaketak baino dibortzio gehiago ematen dira. Bai, hau da, gaur egun, normalean, bikote harreman batekin hausten danean, bikote hori dibortziatu egiten da. Banaketa batez ere garai batean ematen zan, zezakit bakizuten, baina dibortzioa 1980 batean onartu zan, beste garai batzuk zian, eta dibortzioa etzegon oso ondo ikusita. Onartuta gero ere, jendeak
bazukan nolabaiteko beldur bat esatea dibortziatu egin zela, orduan jendea banatu egiten zen. Gaur egun aldiz, lotura edo hori hausten danean, erabatekoa dela esango genuke. Beraz, bale, azaldu ditugu desberdintasunak gutxi gora bera, dibortziaren barruan ere badaudela desberdintasunak ez, adostasunik gabe edo adostasunarekin, beraz, entzule maite, edo dibortziatu nahi balin badu behintzat, zer egin behar da dibortziatzeko? Bueno, lehenik eta behin, abokatu bat beharrezkoa danez, prozedimendu hauek tramitatu ahal izateko, ni gomendatuko nioke, abokatu baten gana joatzea, batez ere, badakigu dibortzio baten atzean arrazoiak, asko izan daitezke, baina horrek bai, urduritasun bat edo beldur bat ere badagola horren atzean, ze gertatuko da edo nola egingo dut, eta orduan, behin abokatu horren gana junda, abokatuan lana baitare izaten da entzutea, ez? Askotan, ulertua sentitzare garrantzitsua da, eta gero egoeran arabera, eta prozedimenduak ematen ditun tresnen baitan, saiatzen gana izaten da, ahalik eta erabakirik onenak edo txukunenak hartzea. Adostasunezko dibortzioa eta adostasunik gabekoa izan da, pentsatzen hor desberdintasunak egongo direla, baina adibidez, adostasunezko dibortzio bat balin bada, abokatu bakarrarekin egin daiteke, edo bakoitzak bere abokatua izan behar du? Adostasunezko baldin bada, bakarrarekin egin daiteke, baina bi ere egon daitezke. Hau da, adostasun bat egon badago, baina posible da bakoitzak, bikoteko pertsona bakoitzak abokatu bat hartzea, eta bi abokatu horiek elkarren artean ados jartzea, eta aldiz baita ere, posible da abokatu bakarrak, bikoteko bi pertsona horiekin adostea, azken emaitza esango dugu. Zer da ohikoagoa? Denetari da. Idealena bai da adostasunezkoa izatea, ez? Eta normalean, naizta kontentziosotik jun edo ez adostasunezko dibortzio bat naizta behin ja epaitegian egon, bai beti saiatzen gea abokatuok bideratzen eta adostasunezkoa bihurtzen. Lehen komentatu dituten arrazoi hoiengatik eta bezeroentzako ere uste dugulako hobea dela, zen azkenean zuk adosten dezunean, adostasunezko dibortzio badanean, azken emaitza zure esku dago nolabait esango genuke, hau da zuk hartzen ditezu erabakiak eta zuk erabakitzen dezu. Bestearekin adostuta, baina... Hori da, baina bi alderdiek beraik erabaki dezakete ondorio horiek zeintzuk izango dien nolabait esateko, eta aldiz kontentziosoa baldin bada, azken erabaki hori hirugarren batek hartzen du, kasu hontan epaia. Eta horrek askotan ez alde bat ez bestea ez ditu ados uzten, zen, egoera guztiz ondo ere epaiak ezin du jakin, eta, nolabait, hirugarren batek zuregatik azkenen erabaki bat hartzeak, inorrez du normalean behintzat, biak behintzat eta sebeteta ez dituzten. Gainera, horrelako kasuetan ez, alderdi emozionalak hainbeste pixu daukan egoera batean, zer nolako gauzek sortzen dute desadostasun handiena horrelako kasuetan? Desadostasuna edo zerke sor dezake, baina handiena normalean izaten da seme-alabak baldin badaude, batez ere seme-alabak adin txikikoak, gero ondasunak ez, etxe bizitzak, dirua, kotxea, zer gertatuko dan, eta desadostasuna, behin gertatu zitzaigun, bikote bate etorri izan, etzegola ados, ez da ozkaiuko imanekin zer egin, ez? Orduan, pixkator saiatu behar dezu, edo, abokatu baita saiatzen da holrako egoeratan, ulertzen, baina oreka puntu bat aurkitzen, ez? Pixkat, koherentzia hori ere bildu nahian, eta, lan asko egin behar da, ez? Igual hasieran, hoi pentsatu zetortzen da, baina gero, bideratzen saiatu behar dezu, baina batzutan zaila da. Enuen espero, benetan, ez, bikote baten amaieran, ozkaiuko imanek sortzea ez da dibortziatzeko orduan, baina haizu, gauzak banatu egin behar dira, eta haizu, ozkaiuko imanak ere garrantzitsuak izan daitezke, baina pentsatzen dut, souvenir modura urrutetik ekarritakoak eta izan zitezkela. Balio emozional bat badute. Balio emozional hori askotan elkara banatua dela. Alegia, bikote bezala atzerritik ekarri dituzun imanek,
biontzat izango dute balio emozionala, eta pixkat balio emozional hori oinarritzen da hausten ari zaren bikote horretan. Baina, ez dakit. Gero horre maite, uste dut, asko komplikatzen direla gauzak, bi pertsonetako bat atzerritarra bada, edo biak atzerritarrak dira eta hemen Euskal Herrian bizi dira eta dibortzio eta gero bat kanpoan dago, banatu eta gero eta orrun dibortziatzen hasten dira. Piskat, korapilatzen dira gauzak horrelako egoeretan? Bai, ikusi beharko zan horre, nun ezkondu dian, nun bizi dian, eta horren arabera, gero, ea seme alabak dituzten, ze azkenen hemen adin txikikoak daudenetan ordenamendua saiatzen da, gero beto edo okerrago lortzen du, baino nolabait adin txikiko hiek babesten ez. Eta orduan bai daude ingurabar batzuk askotan kontutan hartu behar dienak. Eta gaur egun, honekin lotuta goatu naiz, adin txikikotaz hitz egiten nahi naiz, baino gaur egun ez dira bakarrik kustodiak eta bisitak adin txikikon gain zehazten, baizik baita ere etxeko animalien gan. Batez ere, txakurrengan, ez dakiten zuten duela aste bat atea zan notizi batez, Santanderreko epaitegi batek, txakur baten gaineko kustodia ezarri dula. Azkenean, zuzenbideak baita ere gaur egungo realitatera egokitu behar du, ez? Eta askotan, txakurrak dira, bikoten umetxoak edo, esan dezakegu, eta, parekotasun bat ematen nahi zaie, seme alabai eta... Egia, nik nire lagun batek txakur bat adoptatu zuela bere bikote kidarekin eta elkarrekin bizi ziren, hiruak, ez? Txakurraren aita, ama, eta txakurra bera. Eta harreman hori bukatu zen, mutila joan zen beste etxe batera bizitzera, eta oso komplikatua izan da, banaketa honetan, eta ez zauden ezkonduta, baina bai antolakuntza hori txakurraren kustodia bera, ez, naiz eta ezkonduta ez egon, nola orain bi aste hemen, bi aste ez, baina txakurra hemen bizi da, eta etxe honek badu jardina eta zureak ez, eta komplikatua ardun, pentsatzen dut, hori nahikoa komplikatua dela txakurrekin, baina umeak sartzen direnean, are gehiago. Bai, are gehiago, ze azkenean, bikote harreman baten haustura, bikote egiten baldin badio, imagina ezagun, seme alaba edo aurro hori, hoiei, ze sordi ezaieken, ez? Orduan, aldan neurrian, saiatu behar da, beraiek, adibidez, orain arte bizi izan diren etxe bizitza mantentzen, behaiei egoera alik eta gutxien aldatzen, edo haustura horrek alin eta gutxien eragiten, naiz askotan, zaila izaten dan, eta horregatik da askotan baitare hobea edo, saiatzen gera adostasunezko dibortzio bat izaten, zen bestela, erabaki hori beste batek hartzen dunez, gero hor sartzen da, kontentziosetik juten bada, esan nahi dut, talde psikosozial baten aurretik pasa behar dia, guraseko baitare, deklaratzera eta jun behar dute. Dena oso traumatiko bihurtzen da, ez? Bai, hori da. Eta balen zantzen bezala horrek, estres ezin egona, luzeagoa da. Koste ekonomikoak. Koste ekonomikoa, noski. Dibortzioetan askotan estres handia ekonomiak berak sortzen du, eta horregoten da arazoetako bat. Bai, eta... Askotan dibortzio ere ez da atzeratzen arazo ekonomikoagatik, galia, ez dutasun horretan nola dibortziatu, nola... Bai, hori da. Ze azkenean, egia da, ados ez bali mazea jartzen, garestiagoa da, denbora gehiago, profesional gehiago sartzen dira tartean, orduan horrek beti batez ere da estres mental hori, baina gero praktikan arazo ekonomikoak ere hor daude. Enuke maite, arlo juridikotik gehiegi urrundu, baina horrak aipatu dituzun horretan, sentsazioa daukat, ez daukat datu nolabait soziologikorik, baina gero eta gehiago gertatzen ari dela, aurren etxe hori lehen este horretan, gurasoek pivotatzen dutela kanpo etxe batean. Aurra dago etxe batean, eta gurasoak etxe horretara doaz kustodia dagokien momentuetan, eta gero bakoitzak bere etxe izan dezake, edo kasu batzuetan, bigarren etxe hori elkar banatzen da, naiz eta ez kointziditu etxe horretan. Prozesu horietan abokatuok ere parte hartzen duzue? Bada horre nolabait, ez dakit, asesoria bat, edo pauso horietara iristerakoan, edo lehenago amaitzen da pixka zuen lana? Ez, gure lana mugatzen da esango genuke, ze gertatzen dan ondorio horietan, baina umen ganako, hau da, gu bakarrik edo,
egiten duguna da, nun egongo dian ume hoiek, eta gero bai aholkatu dezakegu, hola egin, bestela egin, baino gero ja kustodia depende baitaren nolakoa dan, horrek eragiten du, beste etxe bizitzarekiko ere, erabakiak hartzea. Lento, me muevo lento, como una nube al son del viento. Lento, el cambio es lento. Bueno, oso interesgarria izaten ari da, baina denbora aurrera doa, eta nik azkeneko galdera batekin amaitu nahiko nuke, pixka bat borobiltzeko Maiteren lehenengo kolaborazioa, eta ez da azkena izango, entzule jakitezaten, gehiagotan izango dugula hemen abokatuakeko Maite, baina borobiltzeko gaur aipatu duguna, nik hasieran esan dut iraia dela dibortzio gehien ematen den hilabetea. Zergatik da iraia? Badauzkazu erantzunak? Bueno, hoi bikoteak beako beto erantzungo luke, ez baina normalean izaten da, badakigu udaran oporrak daude, denbora gehiago igarotzen duzu bai bikoteakin, bai bikotean familiarekin, eta honek askotan ekar dezake harremana sendotzea edo guztiz kontrakoa, ez? Orduan, pandemia eta gero ere gertatu zen, orduan, askotan denbora gehiago elkarrekin igarotzeak, bere alde honak eta bere alde txarra ditu. Beste faktore agian liga futbola azten da. Gero eta lehenago azten da. Igual hasiko da ere dibortzioen kolpea ja buztu bukaera aldera laizte. Hori ere aztertu darko litzateke bai. Maite Tolosa, mila esker. Asko ikasi dugut, asko jarraitzeko asmotan gabiltza. Gu oso ikasleonak gara. Gero azterketak egiten dizkiguzuenean beti ez du azterketa gainditzen, baina, geratzen zizkigu hor kontzeptuak. Gauz asko kontatzen dizkiguzue, kolaboratzaile asko zarete, eta bagara, hola, denetarik pixka dakigun horitakoak. Bai, esan beharko diogu entzulei, agian norbait konbentzitu dugula gaur dibortziatzeko, eta gure asmoa, ez da, ondo balin bazaudete zuen harremanean, ez dibortziatu guain bigarren kafean esan dugulako, baino, hortxe hori pentsatzen ari bazinaten, eta pausoa ematera usartzen balin bazarete, jarri harremanetan Maitekin, Maite, nola jarri behar dira zurekin harremanetan? Guk bulego hemen Tolosan daukagu, errementari kalean, orduan bertatik pasa daitezke, edo telefonoz dei dezakete, eta, sare sozialetan ere, aurki daitezke. Hortxe duzu eta gero kontatu gu. Entzuleak pentsatuko du, Tolosak zenbaterako ematen duen, markatu entzule herria borrelako da fairia bezala. Kostatzen duena, baino gehiago ematen duen herria. Maite Tolosa, mila esker eta laizzer arte. Eskerrik asko zuei. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. 10 minutu gutxiegi dira disko batek atzetik duen lan guztia azaltzeko. Musikaria. Astelehenetik ostiralera, gaueko 11:00, Iker Gurrutxagaren eskutik. Naiz irratia. Alde erantziz. Amets Jordan Arrieta eta Egoitzar Biola Albeniz. Azkenean etorri gara, Naiz irratiak behartzuela etzekien programa egitera. Eta hemen izango gaituzue tarotaz hitz egiten, bizitzaz, zapalkuntzez, injustiziez eta beste hainbat gauzetaz ere bai. Alde erantziz, ostegunetan, arratsaldeko 7:00. Naiz irratian. Goizeko 11:00 eta 16 minutu ditugu, eta zera, bagoaz poliki Iruñarrira, antxe Arkakuso zai daukagu eta aurtengoa estrenatzeko, egia da aurtengoa estrenatzera ere nolabait irratian aipatu dizuegu, elkartu ginela, Naiz irratiaren programazio berriaren aurkezpen ekitaldi eta saio berezi horretan. Iruñe, egun on, eta ongietorri, mikroa iriki beharko duzu, zeitxite ikusten dut dagoela. Ez dakit.
besterik gabe. Bai, egunan, Egunon! Zer moduz? zu ondotagu. Hori zoik jakengo duzu, Urbildu pixka bat mikrofono hori, ze oso bajutxo entzuten zaizu. Vale, hasta. Badakit aurrengo denboraldia bukatu nuela esaten urruntzeko. Kontrakoa. Baina, udara honetan, zure teknologian ere dibortzioren malgertatu da, eta hor, ez dakit, zerbait ezberdin dago, ze oso bajutxo edo gurean, baina, bueno, baju entzuten zintugun, orain hobeto. Orain hobeto? Bai, ondo zabiltza? Bai, hemen kaina emateko prest. Oso ondo. Bueno, alokairuaren arazoaz hitz egin behar dugu Iruñerekin, ez dakit zer gertatzen, badaki zer gertatzen, gauza gehiegi gertatzen dira alokairuaren arazoaren inguruan, baina tira, gaur nahi zuen Iruñek gaia ekarri, eta ze nondik eta nora, Arkaguso? Baina, nahiko gaurkotasuna daukan gaia da, ze atzo Espainiako kongresuan atzera bota zen eztabaidatzeko aukera egotea nola da, alokairuen prezioak mugatzearena. Baina, bueno, kontua da. Aurrekoan TikToken nebilela eta hor badago eduki sortzaile bat deitzen dela Eric Harley. Asko gustatzen zaidala, bera arkitektoa da eta azaltzen ditu, bereziki Espainiar estatuan, baina ere munduan barrena ere bidaiatzen duenean probesten du edukia sortzeko, egin diren txapuza arkitektonikoak. Edo bestela batzutan ere arkitektonikoki nolakoak diren eraikuntzak. Baina oso gehien gustatzen zaizkian bideoak hoiek dira, ez? Pixkak hor korrupzioa atzean dauden hoiek, eta kontua da aurrekoan hori bere bideo batekin topo egin nuela, eta esaten zuen, ez dakitzuek Los Sims eta horrelako jokuetara jolastu. Bueno. Jolastu garen, nik gaur egun jolasten dut. Ara? Nik Sims laugarrena, oidan ere, historiako bideojoko gustukoena. Eta, gustatzen zait, etxeak eraikitzagatik, Gero, etxeak eraikitzen ditut, atontzen ditut, poli-poli jarri, eta gero pertsonaiak egiten ditut, eta hasten naiz etxe horietan bizitzen, eta espertu egiten naiz. Eta orduan beste etxe bat eraikitzen dut. Ni naiz, pixkat, ni jaio izan banitz, 70ko hamarkadan, eta hankartean potrobana eta zakila edukiko banu, izango nitzake, Jesus Gil. Eta esango zenuke fascineroso. Nik joango nitzake Espainiako kostara, eta esango nuke etxe bator, etxeak, eraiki. Eta gero espertu. Pelotazo inmobiliario. Zera, burbujaz zerorek sortuko zenuke orduan. Nik. Hori egiten dut Sims lauetan. Beraz, Zara, ezkertierra bizitzan, baina pixkat eskuindarra Simsen. Bai, ez delako dirurik erabili behar Simsen, eta orduan eraikitzen ditut, ez ditut eraikitzen gero saltzeko eta edo alokairuan jartzeko, ez. Gehiago, Osea, hemen da galdera garrantzitsua, egiten duzu trampa dirua lortzeko. Noski. Ordan bai izango zela, Jesus Gil. Bai, trampa, hoi da. A ber, zer izarete esaten? Jesus Gilek tramparik egiten zuela? Respeto bat, Vale, barkatu. Jesus Gil gizon eredugarria da. Goian bego. Jesus Gil hilda gongo da benetan? Ez dago garbi hori. Konspirazio teoria. Jesus Gil. Gian biziri dago, Eta imperioso. Eta imperioso ere bai, ez da? Zer den mundu ikuskerak zapaldu daukitzea, ez? Eta Euskal Edunak izan da ere oso Espainiar eredukoaren tipo baten ezaugarrien berri izatea. Hori da. Hala ere, zergatik galdetu, monopolizatu egin dugu, monopolizatu inoiz, ze ondo erabilita. Barkatu, monopolizatu egin duzu, ondo erabiltzen hasitazuk. Monopolizatu egin dut elkarrizketa hau, baina zergatik galdetu duzu Sims bideojokoaren Iruñe?
Kontua da, Simsek ere bazuela Sims City izeneko bertsio bat zela hiriak sortzeko, eta badago beste joku bat, gaur egun modernoagoa dela, eta gainera IA, edo AA, adimen artifiziala, barneratu duena, deitzen dela Cities Skyline ezakitzen batgarren bertsioa, eta kontua da, hori, sartu berriot diotela adimen artifiziala, eta erabiltzaile batek ikusi du, joko honetan egin dezakezu, zara hiriko jabea totalmente, kontrolatzen duzu ez bakarrik non eraikin, zenolako eraikinak, baizik eta ze sistema ekonomikoa, el sistema de zaborren sistema, guztia. Total, pues, garatzen joan zen, eta iaren bidez garatzea eskatu zuen, eta ikusi zuen nola zenbat eta eraikin gehiago zeuden, espekulazioak ere, prezioa gora egiten zuen. Orduan, ze pasatzen zen, bertan bizitzen zirenak ezin zutela erosi etxe horiek. Orduan, adimen artifizialak zer egin zuen? Soilik utzi herritar bakoitzari etxe bat erosten. Epa! Mugak! Oso ondo, hori behar dugu. Ze simplea dirudin, Pim pam pun! Bai. Orduan, Hermanizari horpi hori, zazpi etxe bizitza nola dozkazun ez teizu gustatzen, hau. Kontestuan jartzeko, nik gelditu nintzen tente arkitekturarekin, Lego etzan ez da existitzen, eta hauen ez daki Simsek ez dakizea adimen artifizialak dia bakarrik bat erosi dezakezula, ni bueltatzen bagara tentera, bakoitzak bat geneukan etxen, eta arazorik ez ziren. Kontua da, Erikek aipatzen duela, eduki sortzaile honek aipatzen duela bideojoko honetan, adimen artifizialak jabetzak kendu zituela etxe bizitza bat baino gehiago zuenak, eta horren arabera, joan zela ekonomia erregulatzen, biztanle guztiek etxe bizitza izateko aukera izaten, arazo guztia desagertu zela. Orduan, zer egin zuen abildua preferiria.periferia dela Eric Harley aipatu dizuetan, jarraitu nahi baldin baduzue, hartu eta ChatGPT-eri galdetu Espainiar estatuan zer gertatzen den etxe bizitzaren arazoarekin. Eta 6 arazo atera zizkion. Lehenengoa, prezioak, daudela, zerutik ez, daude ja Marten, minimo. Bigarrena, etxe bizitza kopuru txikia dagoela behar adinarako. Eta suposatzen dut ere prezioek zer ikusia dutela. Gero, obviamente, gentrifikazioa eta turismo masifikatua. Ze, hor, Donostian bereziki, baina, Iruñan ere hasi gara hori sumatzen ez, nola alde zaharrak bihurtzen ari diren espazio bat, turismo masifikazio horri bideratuak, eta bertan bizi direnak, kanpora joan behar duten bizitzera. Laugarrena, izango liratezke hipoteka eta alokairu egonkorrik lortzeko aukera eza, ez? Ze daude nahiko gora beratsuak eta, alokairua ja, nite kuento. Aurrekoan uste dut albiste bat entzun nuela, Iruñan ja 500 eurora iritsi direla logela baten alokairu. Eske, negarra egiteko sartzen zaitze, ez ulertzen gero, ez? Soldata ikusten duzu, ez? Zure nomina ikusten duzu, eta gero sartzen zara idealistan edo fotokasan edo horietako batean, eta ikusten duzu alokairuren prezioa, eta barre egiten dut, negarrez egitegatik, entzun nuela, gomendatzen dutelako, ekonomian aditu guztiek, esaten dizutelako, ez gastatzeko alokairuan zure soldataren erena baino gehiago. Eta orduan, claro, barre egiten dut nik hori ikusita esaten dudalako. Ekonomian eta finantzietan adituek esaten badidate ez gastatzeko
erena baino gehiago, eta horrela, izan, ez, behintzat zerbait aurrezteko aukera edukiko dudala. Eta hori ere izan da banketxe jarri izan duten muga bat zure arriskoa kalkulatzeko, ez? Zure soldataren erena baino gehiagoko hipoteka bat ez izugu emango, eta horrelako kontuak. Baina gero, ikusten duzu alokairuaren prezioa, eta esaten duzu, bida, gian finantza eta ekonomian aditu horiei galdetu beharko diet, non dauden nire soldataren erena balio duten etxeak, ze hemen ez daude. Hori eta hipoteken kontua ere da gero beste mundu aparte bat. Baina, bueno, ja bukatzen joateko, 5. arazoa, nolabait esatearren, jartzen zuen espekulazioen mobiliarioa, obviamente, eta azkenekoa politika eraginkorrik eza. Baina, eta justo atzo, Espainiako diputatuen kongresuan, pues... Gauza esango dizut, guztionen inguruan, bigarren kafean aurten Pablo Zurutuzak Lubakian izeneko tartea osatuko du, erreportaje, entrevista, hausnarketa, alor oso ezberdinetako jendearekin, erresistentzia taldeekin, afektatuekin, hirigintza eta arkitektura adituekin eta bestelakoekin, eta laiter nolabait, baipatzen ari garen arazo edo, gatazka puska honetan, sakontzeko aukera izango du hemen bigarren kafean, beraz, izango du nolabait gaian sakontzeko aukera, eta iruditzen bazaizu, zure gidoiaren, ze galdetu du gaur Indiokerrek, ea gidoia bazen nuen, Indioker arkakusok gaur gidoia badu, bigarren puntura igaroko gara. Bega. Bueno, denok entzune izango dugu, zer gertatu, zer justo legebiltzarrean aste honetan, aurreko astean. Aste honetan, eta hitz egin dugu bigarren kafean horren inguruan. Esango dizuet, zer gertatu den. Gertatu da pixka eta hau, ez? Ez da itxatxiak bat gertatu dakigunik, baina nolabait, gertatu dira gauzatxoak. Baina, bueno, irakurri ditugu, entzun ditugu horren inguruko albisteak, baina esango duze, Arkakuso, zergatik ekarri duzu berriz, bigarren kafean, da hitz egin dugun gai bat. Bai, Arkakuso zergatik, esan. Zergatik. Pues, kasu honetan, legebiltzarreko Bildu taldeak jakin izan duelako viralizatu izan den albiste bat probesten gai jakin batetaz hitz egiteko. Hain zuzen, gorantza doazen ETS eta antzekoen inguruko eztabaida mahai gaineratzeko. Eta, uste dut bideotxo bat. Audia entzun dezak. Geratu gara. Bai? Zezen nahi dezu horrekin. Gaur parlamentua bolo-bolo dabil WhatsApp talde guztitan. Segurunik gaur mito batzuk erori dira, eta erakutsi dugu ez dela beharrezkoa supermerkatu konkretu batuetara joatea ligatzeko ez. Baina, anekdotaz aparte, gogoratu beharko genuke gaurko egunean, sexu bidezko infekzioek gora egin dutela gure herrian, eta bera egin duela preserbatiboaren erabilerak. Beraz, gaurko gertakari honek lortu duen oihartzun handi hori baliatu beharko genuke gure ustez, sexu bidezko infekzioien kontrako eta preserbatiboaren erabileraren aldeko kanpaina erraldoi bat egiteko. Eta hemendik gonbidatu nahi ditut gainontzeko alderdiak eta gobernua gauza bera egitera. Zoragarri. Bai, egia esan, boom, horrela, entzuten da, ez Iruñe, boom. Hori da. Osea, benetan garrantzitsua dena, ez? Osea, bai, anekdota bat da, justo, ikasturte hasi eran, ez? Legebiltzarrean, bozeramaien asamblea horretan, pum, hori topatzea, gainera ordu erdi lehenago garbitua izan denean, badu bere historia, baina hemen arazoa edo garrantzia duena zein da, ez? Eta nik uste dut horrelakoak klabeak direla bereziki gaur egun sare sozialetan bolo-boloka dabiltzan gaiak probestuta, kasu honetan Bilduk egin duena da bere diskurtsoa erantzi ez. Hau dago, hau hartzen dut eta honi heltzen diot,
nik nahi dudanaz hitz egiteko. Eta iruditu zait fantasia bat. Hau, bueno, komunikazioan eta marketingean eta hitz egiten da honen inguruan eta egia esan batzuk oso ondo egiten dute, enpresa asko adituak dira hartzen horra tendentzia, trending topic den zerbait eta horrekin kanpaina bat egin, baino egia esan gutxiagotan ikusten dugu ez denean saltzeko zerbait, ez? Hau da, Coca-Cola bezalako enpresek azkar batean egiten dizute, ez dakit, hitz egin genuen aurreko denboraldian erromatarren imperioa, eta erromatarren imperioa jarri zela puri-purian eta modan zegoela, eta orduan segituan, handik 2 segundotara, ja, Coca-Colak bazuen kanpaina, erromatarren imperioarena, Pepsirik ere bai, baino saltzeko helburuarekin. Kasu honetan ez da saltzeko helburuarekin egin. Bueno, ez behintzat produktu zehatz bat edo dirua lortzeko baizik eta kanpaina egiteko, eta jo, zoragarria da aprobetxatzea, denok egin dugu barre, ez? Kondoia agertu da, legebiltzarrean zer gertatu da. Baina, goazen barre egiteaz gain, ze barre egitea oso ondo dago, barre egiteaz gain, goazen ere, hausnartzea eta hitz egitea, ze arazo dagoen eta preservatiboen erabilera gutxitzen joan dela azkeneko urteetan, Iruñe. Hori da, eta ez geratzea zuzen bakarrik memean, ez? Memea egitearena, adibidez, estatu batuetara jotzen badugu, nola izan zuten Donald Trumpek eta Kamala Harrisek eztabaida hori, non Trumpek zioen Springfielden txakurrak eta gatuak jaten zituztela, edo horrelako, eta bueno, horren inguruan sortu dira memeak edo eta inkluso abesteak, baina horretan geratu dira, ez? Ez dute hartu, kasu honetan Kamala Harrisen kanpainakoek egiteko venga, nola erantzten diogu guk gure balioa. Baina hor, egia da, adibidez, uda honetan oso modan jarri den kontzeptu bat izan da brat. Bai, brat. Eta Kamala Harrisek bai erabilizuela bere kanpainan, brat. Bueno, brat jarri da modan, ze Charlie XCX abeslariak diskoak kaleratu zuen, eta brat izena zuen ezakit diskoak edo singleak, edo horrelako zerbait. Albumak brat izena zuen, eta orduan, memea egin zen, Brat Summer eduki barrenuela, udara izango zela oso brat, eta egia da, Kamalak erabilizuela, eta Charlie XCX bera izan zela agian lehenengotako artista esan zuena, nik Kamalaren alde bozkatuko dut hauteskunde hauetan. Eta Mike pentsatuko duze, Montre da brat izatea. Brad Pitt ez da, hori argi geritu zait. Brad Pitt ez da. Brad Pitten adinetik gertu haudenok ere ez dugu ulertzen. BRAT idazten da. Eta kontua da, berez, bere definizio ertxian da mukizu, baina badakizue gaur egun gazteizkerak egiten duela bere ganatu eta aldundu kontzeptu asko, agian beste esan nahi bat zutena. Kasu honetan da gehiago, da neska bat aldundua dagoena, bere arauak jartzen dituena, dela una tia txula. Ulertuta. Vale, oso ondo. Eta gaina, braten kolorea da berdea, eta orduan maitorri da oso brat. Oso tio txulo, bai. Konturatu gabe, sartuta zegoen tendentzian. Arkakuso, aurrera egin behar dugu, ez da azkeneko gaia minutu terdin aipatzeko modukoa den, edota nahiago duzun brat giroan amaitu eta lasaiago agurtu. Bukatuko dugu brat giroan, eta nahi baldin baduzue, aipatu dezakegu ere brat kontzeptua izan zen gutxi gora bera uda hasieran eta uda erdialdean gehien bat erabili eta bolo-boloka mugitu zen kontzeptua, baina gero, uste dut abuztutik aurrera, puri-purian jarri zen beste kontzeptu bat, dela justo kontrakoa, eta da Demure. Eta Demure, berez TikToker batek erabili zuen modu parodikoan, modu ironikoan, ezateko, begira, ke mona, ze lasaia, ze naizen, en plan, ze zuzena, justo brat den kontrakoa. Eta pixkat, hola, nola bait,
pixkat errazagoa saltzeko, niri horrela egiten zait pixkat errazago. Hemen nola selkatuko genituzke bratak eta demiurrak, pues nik uste dut bratak izango zirela gehiago txoniak, Bai. eta demiurrak Kaietanak. Kaietanak, bai, hori da. Baina zu izan zaitezke jarrera kontu bada, Kaietana bat izan daiteke oso brat, eta txoni bat izan daiteke demiur eta mindful egiten dituen gauzekin. Agian, bere luka ez da oso demiur, ze demiur da xumea bezala, ez? Neurritxua, arretatxua, zintzoa xumea. Orduan, baina Kaietanak, ojo, no sé, nik ez ditut oso bratik uste. Oso bratik uste. Akaso ez da behin honekin uste dut datorren astean jarraituko dugula, eta gainera urutzi ditu gaitxo batzuk aipatzeko. Gozatu asko asteburua, asteburu atarian gaudeta, eta musu asko zaindu. Eta gora San Fermin txiki, aio. Ai, agur. Naiz irratian, bigarren kafea. Badator 72. zinemaldia eta bigarren kafean indarrak Gronx jatetxean hartzen ditugu. Zurriolan, kursalaren pare-parean, zinemaren izarrak nazioartekoak dira, baina janaria bertakoa 0 kilometrokoa. Goizeko 8:00 gosariak martxan dituzte eta baita guretzat ere. Euskal zinemaren izen handienek Gronxeko gosariak dastatuko dituzte, diamantezko gosariak tartean. Sukaldea etengabe zabalik gaueko 11:00-raino. Zurriola etorbideko 6. gozatu zinemaldia Gronxen. Pretty woman, won't you pardon me, pretty woman. Eta bagoaz murgiltzen bigarren kafearen azken txampan, Mai eta Goiurik abandonatuko naute, Julen Goikoetxea datorremen azken txampan eta arraun egitera. Mai, datorren aster arte. Urrengo aste arte, eskerrik asko. Goiuri zu bihar zinemaldian, fin, eta lasai entzuliok nimen geratzen naiz, eta segituan Julen ere bide lagun hemen arraun egiteko. Badakizu bigarren kafean zaletasunak zerrendatu beharko bagenitu, eztabaida izango genukeela. Baina Goiuri hemen ez dagoela baliatuta, esango dut akaso izan daitezkela kafea. Bai. Goiuri asko maite dituen eta denok asko maite ditugun kroketak. Baita ere. Eta pirauak. Bai. Ze gehiago edo gutxiago, bigarren kafeko kide guztiak eraman ditugu inoiz, bidasoa jaistera, Hondarribian iluna barra ikustera, hori ibaian ere aritu gara, bueno, beti dauzkago hemen aitzakiak, eta nik ere bataitak ekartzen ditut, Angel Kuerdo kontatzen dizkigu munduan jetxi dituen ibaiak, Josu Iztuetak zeharkatu dituen tarteak, orain ere badoa, kanaldu midi egitera, eta lehengo batean, horrela pirauak giroan gabiltzan onartean, gauza betaz enteratu egiten gara. Eta gure hurrengo gonbidatuak badu abentura ederra eskuartean kontatzeko, eta horrexegatik gonbidatu dugu gurera Iker Sansinenea Arregi. Iker, ongietorri, eta egunon, bigarren kafera ongietorri izan zaitezela. Berdin, zuei ere ongietorri eta egunon. Urbildu mikrora beldurri gabe eta nahi dutuzuk askoa jantzi, hemen entzuten ariaren heilunek igual, kokatuko zaitu Norbeiar giroan edo herrialde nordikoen giroan, ze plana hori da sortu duzu, proiektu bat, datozen, esango dugu, hilabeteetan egiteko, proiektu luzea da, Bikin Basque Kayak aurkeztu duzu duela gutxi, helburua, Norbeian zehar, Oslotik ipar muturreraino edo, bidaia kaiakan egitera, modu autonomoan, tarteka, laguntzaren batekin, beste kaiakistaren baten, konpainiarekin, baina oinarrian bakarrik, bazoa zau egitera, nondik nora sortu da proiektua gauzatzeko beharra edo gogoa. Bai, proiektua sortu zen, duela ez asko, duela 5 hilabete,
nik bidei bat neukan planifikatuta, nire bikotearekin, kasu hontan Norvegia iparraldea eran dauden Lofoten uhartetara. Lofoten uharteak destinu oso politia eta dia kaiakean itsas trabesia egiteko. Eta, area gerturatu ginen, bi astetan zeharkaldi bat egiten egon ginen, eta, lilura eta etorri ginen, bertako paisaia, itsas fauna eta bestelakoekin. Orduan, han bertan geundela ja, honea iritsi baino lehen, ja ni pixkanaka buruan hori guztia elukubratzen, esaten nu, hemen proiektu polit bat atera daiteke, eta, gero han geundela kultura nordikoa, bikingoen eta usadioien kultura guztio hori arakatzen junginan, irakurtzen, eta irrika sortu zitzaigun, eta pensatu genuen pixkat kultura hori Euskal Herrian izan zuen eragina, guretzako sorpresa izan zen, irakurri genuelako nola bikingoek bere garaian Euskal Herrira ere etorri zirela, bere itsas bidaietan nunbait Donibane Loitzunen, Baionaldean, Mundakan ere asentamenduak izan zituztela, eta guzti hori uztartuz proiektu honi hasiera eman genion, idatziz, pensatuaz, eta zuk esan dezun bezala, pensatu genuen beraien itsas bideak pixkat rekreatzea edo birsortzea Oslo eta Iparre Lurmuturra Norkap lotuko zituen zeharkaldian. Saio honetan oso guztiaren zalea gara, eta, esan da bezala, bidaien oso zale, pirauaren eta beste bidai sistemen oso zale, baina baita antropologiaren eta Juan Ignacio Artxoagarekin entzuleak gogoratuko dira, pare batetan behintzat hartu gu datartea bikingoen eragin hori, eta gure hizkuntzan utzi dituzten arrastoak eta aztertzeko, eta nolabait entzuleak aso gogoratuko da, esaterako bildarratz edo pildain bezalako abizenetan bild buruzagi bikingoaren oinarri hori badagoela, Baiona inguruan egon zirenean nola angelu, frantzesez anglet den hori, angelu berez, anglotik, euren talde etnikotik nola badatorren, Bizkaian ere aipatu duzu eta hala da, Ibar angelu bera ere, Ibar buruzagi bikingo eta anglo talde etnikoaren nasketa bat direla, gauza oso xelebreak gertatzen dira eta denentzat oso ez ezagunak eta egia da, bikingoek gurean uste baino, eragin gehiago, egia da oso aspaldiko kontuak direla eta antropologian arakatu egin behar dela, bilatu egin behar dela, zior arrantzak giroan ere utzi dituztela konturatzen ezkaren ikasketak eta bestelakoak. Eta tira, zuek Iker, zuek esango dugu, zuek ere proiektu orkezpenean azaldu duzu. Askotan pluralean hitz egingo dut, ze badago lantalde bat hor babesa ematen, baina gehiena bakarrik egingo dut kaiakean. Eta tira, zu animatu zara, bideo egitera. Bideo soluzioa da, 2500 kilometro, eta hori egiteko denbora asko behar da. Aitortu diguzu, egunotan hizketan aritu garenean, kolpeka egingo duzuela, ze horrelako eguraldi on, itsas baldintza eta batez ere argitartea topatzea oso zaila da intarte zabalean, ez? Bai, zalantzari gabe, zuk zeuke argi azaldu duzun bezala. Trabesia hau, 2500 kilometro baino gehiagokoa da, eta hori era bakarrean enkadenatzea hango baldintza meteorologiko eta klimatologikoekin ezinezkoa litzateke, ez? Argi faltaren gatik, batipat. Horregatik, pasarte edo episodio ezberdinetan konkatenatzeko asmoa daukat, eta, lehenengo episodioa planifikatu dugu Oslotik, Kristiansan irira edo, gutxi gora bera 160.000 nautiko daude, eta hortik aurrera ikusita ja negu giroan sartzen ginela, urrengo pasartea, urrengo urteko maiatza bukaera edo ekainarako aurre ikusten dugu. Beraz, lehenengo kolpe honetan, 160.000 nautiko aipatu dituzu? Hori da. Hori, 300 kilometro dira? Bai, gutxi gora bera, 320 piko, hori da, arte horretan da. Zein da horrelako bidai baterako aukeratuko duzun materiala? Zaipatu barra daukago, Iker, zu oso gaztetatik, umetatik esango dugu, zarela kaiakista, zarela pirauista, alor ezberdinetan aritu zara, urbizitan, itsasoan, raftinean, ibailean, esparru oso zabaletan, eta horrek ematen du, ez, materialaren oso ezagutza zabala, gero aukeratzeko hemen itsasoan, itsaso baldintza hauetan, auta beste, badukazu garbi, larun batean bazoazte, zein izango da materiala, zerkin abiatuko zara?
Bai, bueno, materiala izan behar da material espezifiko bat, ez? Hau da, gure kaiakak izango ditu konpartimendu estanko zenbaitzu, 3 bat edo gutxi gora bera, eta nahiz eta konpartimendu estankoiek estankoak izan, barnean eramaten ditugun materialeak, arropa, lozakuak kasu, horiek ere bolsa estanko egoki batzuetan gordeta eraman behar ditugu. Horrek bermatzen digulako material hori gero lehorra egongo dela. Horrekin batera, akanpadarako materiala eramango genuke, bai kanpin da, baita energia iturriren bat, plaka solarrak, seguridade aldetik, irratiak, GPS-ak. Kaso hontan ere, nahi izan dugu, bikingoek nabigatzeko erabili zituzten teknika antzerakoak erabili. Bikingoek erabiltzen zuten haizea eta arrauna, naturaren eta gizakion indarra, eta guk hainbestean ere gure kaiakak bela bat izango du, lema bat izango du, eta horrek lagunduko digu, haizeak gure alde jotzen duenean noski, asko aurreratzen, ez? Eta esan bezala, materialarekin, akanpadarako materiala, hango egoera klimatologikoa aguantatuko duen materiala oso importantea, zera ja momentu honetan minimak 2-3 gradutan daude, edo gutxiago hemendik 2 astetara, orduan, materiala importantea da baita. Ze temperatura topatuko duzuen ere aurreikusi duzue? Bai, aurreikuspena momentu honetan 17-15 graduren inguruan dago, horrek, garantia bat ematen digu, esan nahi dut ez dago bat ere hotza ura, eta zentzu hortan, hobeto ez. Beraz, ez du exigitzen nolabait urak berak behintzat kaiakean alako, ez dakite, zera aislanterik edo bestelako materiali jartzea, ze temperatura horiek gutxi gora bera udazkenean Euskal Kantaberriar itsasoan topa daitezkenak dira, ez? Bai, zuk esan bezala, temperatura horiek erabat jasangarriak dira, momentu hontan behintzat, baino adibidez, materialari lotuta, txubaskero on bat beharrezkoa da, euria ingo digu gustatu edo ez, behin baino gehiagotan, eta hori da, importantena. Joango gara pixkanaka bidei hau aztertzen, aipatu bezala, hegoaldetik iparralderako bidea egingo duzue, arrazoiren bat egon da hor, hasieran, zergatik horrela? Bai, arrazoia injustu izan da, orain aurten, hilabete honen bukaeran edo ateratzekoa ginela, eta iparrean dagoeneko oso temperatura batzuak daude. Haizeak ere oso indartsuak dira, eta kaiakean egiteko baldintza gehiegi edo oso gogorrak, eta seguridade aldetik ere ez dira oso onak. Horregatik erabaki dugu Oslotik goraka. Oraintxe ere hemen begiratzen, Tromsoren temperatura oraintxe 13 gradu da, baina hurrengo 10 egunetan 10 gradutik bera kokatuko da. Eta pixkana, 4 graduraino edo jeisten da, udaberrian, ez? Beraz, zuek Tromso zeharkatuko duzue, Iparlur muturrora bidean, hor ere, kalkulatu behar duzue, ze garaitan joan eta ze temperaturekin egingo duzuen topo, ez? Bai, hori da, ni aurreko bidaian Tromson ere egon nintzen, pixka bat informazioa bilatzen, plan hau planifikatzen, erdiesten, eta zuk esaten zu bezala, horre latitude horietan beste klima bat dago, garai honetan gehiago, eta beharko genuke udara bukaeran tarte hori egiteko hortan izango ditzake. Berriz ere temperaturak 15 graduen buelta hortara hurbiltzen diren garaia do. Bestalde, aztertu duzu dagoeneko bide guztian zen izango diren geldialdiak, etapa bakoitza, hor, itxaso aipatzen dugunean, norbaiti datorkioa kaso burura Menorkako buelta egitea, ez? Jende askok egin du Euskal Herrian, eta han itxaskala batera segituan iristen zara, olatu berezirik gabe, sartu aterako oso erresak dira, eta erres egin daiteke. Egongo zaren girotan, akaso, itxas sartu atera horiek ez dira erresak izango? Bueno, hori aztertzea bere biziko garrantzia daukazuk esan bezala, adibidez ni Menorkan askotan ibili naiz, eta han bueltaka ondo sautzen dut. Eta kasu honetan, egitera guazen, lehenengo tarte edo pasarte honetan, begiratu dugu
pixkanaka, egunez egun begiratuta, pues, dauzkagun bitarteko lanabes ezberdinekin, eta nahiko eremu erresa edo lurreratzeko apuro batean, lurreratzeko nahiko eremu erresa da. Baino, badira aurrerago, hainbat fiordoren inguruan eta hango arroken konfigurazioagatik pareta edo amildegi moduko zona batzuk eta hoietan justu oso importantea da planifikazio on bat egitea, nolabaiteko denboraleak edo harrapatzen bazaitu, zailtasunak izan ditzazkegulako. Portu segurua, deitu dizaiokegun hori, irtenbide segurua, horrelako giroietan ja erlaitzean edo amildegi giroan egonda, akaso dira 3 ordu kaiakean horrelako puntu batera iritsi arte, edo gehiago ez dakit hori aztertuko zenuten? Bai, hori da, zuk esan dezuna, 3 ordu, 5, begiratu beharko genuke hori, urrengo pasarteak nolakoak diren. Pasarte honetan egia esan, nahiko amablea edo esan daiteke da orografia eta ez gaitu asko arduratzen horrek. Baino, esan bezala, pasarte honetan aurrerago beste zailtasun eta nolakotasun batzuk aurkitu ditugu. Haizea aipatu duzu, belaren erabilera, eta kuriositatea sortzen zaite, iniz pirauan ibili den edonor, jende asko ibilia pirauan, bela hori palari lotzen zaio, pirauari lotzen zaio, nola egiten duzu, eta ze tamainuko bela bat eta zari gara? Bai, bela hori pirauaren aurreko aldean edo proban instalatuko genuke, bela txikia da, gutxi gora bera metro karratu bateko superfizie belikoa edo esan daiteke izango luke, zergatik da txikia, piragua embarkazio bezala ez da oso zabala, nahiko estua da, eta haize fuerteak eta haize oldarraldi batek harrapatuko bazintu, estabilitate kontuarekin zailtasunak izango genituzke. Horregatik belak konfigurazio hori daka. Aterki handi baten tamaina zari gara gutxi gara bera? Bai, beste forma batekin akaso? Apur bat gehiago, bere masta eta bere botabara izango luke, eta bela eramango egun bela motak, gainera aukera ematen digu, popatik, aletatik eta trabesetik datozkigun haize komponente ezberdinak aprobetxatzea. Kontrakoa haizea balin baukagun, noski, bela... Ez dago ez ere egiterik. Trabeskako haizearekin, pirauaren lemak berak egiten du lana, edo palarekin ere lagundu bartzaio, nola egiten duzu? Bai, hori da. Lemaz gain palak ere lagunduko liguke, eta horretaz gain badago beste mekanismo bat, horza moduko bat, eta horrek bai asko lagunduko ligukela kaiakaren deriba hori edo saiesteko. Beraz, horza finkoa da? Ez, hortza retraktil modukoa da, guk nahi dugunean jarri, kendu edo tamaina batean edo bestean jarri genezak. Eta horrez gain lema bat daukazu. Hori da, bai. Senolait entzuleak okatzeko hortza moduko hori izan daiteke surf taula batean ikusten dugun kilaren moduko bat, baina kasuetan irten eta sartu egiten dena kaiakean, egoeraren arabera mesedegarri edo kaltegarri izan daitekelako. Hori da, zuzen ere. Eta lemarekin antzeko zerbait gertatzen da, lema jarri edo kendu daiteke, eta gero hankekin piragüistak erabakitzen du zen orantza eman. Beraz, bi hoiek gehi pala, trabeskako haizearekin batera, izan daitezke nolabait nabigatzeko modu bat. Bai, eta guztien artean, konfigurazioan bat lortzea, hori... Ez da inerrez izango ez. Bueno, behar dezu, piraguan eokaiakean, esperientzia bat euki, haizearen inguruan, navigazioaren inguruan ere esperientzia behar dezu pixka bat. Eta hau guztia, aipatzen ari gara, itxasuan zaude, eta itxasuan olatua egongo da. Egon daiteke? Bai. Haizea badago normalean olatu ere egoten da. Bai, egun hauetako aurreikuspenari dagokionez, justo gaur goizan egonez begiratzen, guindi eta horrelako aplikazioetan, eta nahiko bare ongotzela zirudien, baina mendikan 6 egunetara nahiko maretoia dator, ia 3 metroko olatuak datoz, eta baldintza horietan aztertuko nuke oso ondo nondik nora jo, eta zer egin eta zer ez egin. Bikin Baskaiak proiektuari gara ezagutzen, Iker Sansinenea arregi pirauistarekin, badoa, abentura eder bat bizitzera, abentura horren lehen kolpe majo bat osatzera, Oslotik ipar lurmuturrera, nolabaite Norvegiako mendebaldeko, itxas eta ozeano guzti hori zeharkatzera, piragua baten laguntzaz, piragua, pala, haizea, nolabait, duela 1000 urte bat baino gehiago Euskal Herrian egon ziren bikingoen nolabait arrastorri jarraiki eta eurek erabiltzen zituzten itsas navigazio
mekanismoetako batzuk baliatuta, euren ontziak bestelakoak izaten ziren noski, handiagoak eta ziurrenik ziurragoak, baina abenturak ere hori badakar eta piragua hartuta bazoaz aruntza. Ez dakit, galdera asko sortzen zaizkit, badakit entzule gere niri piragua mundu asko gustatzen zaidala, eta horrek frikismoan ere murgiltzen gaitu, ez dakit Julen zuri ere galderarik sortzen zaizun. Galderaren bat gero akaso, baina niri nintzen gogoratzen aipatu duenean orain, olatu horiek eta temperatura horiek eta otsailean gogoratzen zerra Hondarri biara nola joan ginen horrelako olatuko eskor batzuk eta han sekulako epika bota genion ari eta nore Ikerren kontuak entzundakoan ja ari zait olio ipurdia jartzen niri. Ari zara pixka bat gutxiesten gertatu zena. Egia da GoProa gero dena leundu egiten duela. Irudia ere txapaldu egiten du eta hemen gure lankideek eta goiurik eta parre egiten zuten. Baina egia lehenengo itsasora atera ginen, David Perez irakaslearekin, lagun pare bat, Julen tartean eta bar, eta egun hartan oso kerrezpa naiz 1,6 m zazpiko olatuak zeuden. Eta hori, inoiz ibilizten horbaitentzat itsasoan impresioa eragiten duen olatua da, Azkenean olatuaren puntatik zulora, hor desnibel handia sortzen da, eta tira, Iker Sansinenea badoa esan da bezala norbeiarra, piragua, txalekoak, materialoikoak, palak, ordezko palak, hor ere egongo da, ez gauza asko pentsatu behar dira, bada espadakoak, eta hori guztiak kaiak baten tamainan, ez dakit 5 metro inguruko kaiak batean joango zara? Bai, gutxi gora bera, 5 metroko kaiak bat izango da, 300 litroko volumena barne hartzen duela, eta bai, astu nintzailen esatean, nola ez, bere biziko garrantzia daka hori ordezko pala desmontable bat eramatea, gerta dakidake, edozein kasutan pala galdu, baita ere, importantea da oso aparejo on bat eramatea, arrantza egiteko. Aurrekoan Lofoten uhartetan egon ginean, lehenengo gunean bertan, ia 6 kiloko makailu puskatea nun. Eta atera barda hori uretatik, gero? Atera barda, eta gero, faltzeko, kriston pagotxa da, ez? Baina, aparejoa ona, materiala, labana, horrei ezkatak kendu hartzaio, garbitu behar da. Arrantzarako materiala eraman bara, sukaldatzeko parrilla bat, edo zartagia handi bat, gauza asko dira, txikiak, baina denak ondo zerrendatuak egon behar dute eta prestatuta, bai. Dena ez dugu gaur kontatuko, ze bado alarun batean Iker Sansinenea bere esperientziarekin abiatzera eta aitortu digu, mugikorrarekin tarteka audiotxoren bat, gauzatxoren bat kontatuko digula eta gokorrela zuekin entzuleok jarraituko dugula bidai zoragarri eta zirraragarri hau ezagutzen eta horrela joango gara pixkanaka aletzen. Bakaio harrapatu du Ikerrek, horrela garbitu du, horrela prestatu du, haizeak eta beste eragin du, hautsi zaio ez dakiz zer, konpondu du ez dakiz zerrekin, erramintak, zuloak tapatzeko kolak, eta, materiale ugari, eta tekina, eta gauza guztia. Eta gauza mordoa. Haue guztiak joango gara pixkana aletzen, eta gero bidaiti bueltan ere, gonbidatuko dugu berriro, kafe hartzera gurekin, eta jarraituko dugu abentura hau ezagutzen. Iker Sansinenearregi plazer bat, mila esker, eta gozatu, ondo ibili, zintzu ibili, eta batez ere seguru ibili. Bai, plazerra nirea zuekin egoteagatik. Eskerrik asko. Eta gu bagoa zentzuleok bihar zinemalditik Zurriolako naiz irratiaren estudio zoragarri hortatik ariko gara, dagoeneko beroketa ariketak egiten badator zinemaldia eta bigarren kafea, antxe izango da zinemaldiaren muinean murgilduta bihar 10:05 orain, azken ordukoaren txanda, jo! Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea.